Bueno, egun ondan hori, dana dikogu prest, ezta? Bale, basiko gara, bale? Egun ondan hori eta iraieko artezkaritza batzordeari hasiera emongo deutzagu. Uda ona igaro da izana espero dut, eta kursoa barriz asteragoaz. Beraz, lehenengo puntuen aurreko batzordearen bileraren aktaren onarpena daukagu. Ezer esatekorik ez bagunko, hau batez onartuko genduke. Ez da hau ezer esaterik, beraz, hau batez onartuta. Hurrengo puntu izango litzateke, langileen ordainsaria 2023ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean 2% igotzea onartzeko proposamena 2024ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Deialdiagaz batera txostena joan jatzue, eta bertan azaltzen da dana, ointxe bertan legeak baimentzen dagoenaren barruko igoera da, beraz, erabaki proposamena izango litzateke lehenengoa, ekainaren 26ko 4/2024 errege lege dekretuan zedatutakoarekin batera, funtzionarioen oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 2% handitzea 2024ko urtarrilaren batetik aurrera, 2023ko abenduaren 31an indarren zeudenen aldean. Hurrengoa, bigarrena izango litzateke, errata bat topatu dut amintze bertan. Bigarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa honestea, areagotze hau aplikatzen dakartzan zenbatekoekin balio berriak jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Hirugarrena, presidentari ahalmena motea erabakiak gauzarazteko, eta laugarrena akordio Bizkaiko aldizkari ofizialean argiztaraztea, lanpostu zerrendaren erantzkin gisa eguneratuta ordainsarien balioekin. Beraz, zer esatekorik ez balitz egongo, bozketak, Ibon? Guke azaldu nahi dugu zen izango gure bozka, gu abstenituko gara, eta plenoan behar azaldu genuen beste modu bat, beste inkrementu batekin. Geure ustez, lan baldintza hauek adosten dira Madrilen Euskal Herriko gehiengo sindikala baztertuta, eta Euskal Herria dagozkion bermeak eta izan gabe. Guk uste dugu erabaki hauek hartu beharko lirateke Euskadin bertan, eta udalak bertan hartu beharko lituzke bere erabakiak, eta ez Madrileko gobernu batek hartutako erabaki bat. Horregatik, igoera ondo deritzogu, igoera zelan gauzatu den eta zelan negoziatu den, ez gaude ados. Orduan horregatik abstenituko gara. Bale, ados, guztiz ados egon naiteke egindako hausnarketagaz. Ni momentu honetan udaletzan nago, baina enpresa pribatuan ere lan egiten dut, estatu mailako konbenio bategaz, beraz, erreflexio guzti horregaz, ni langile moduan, enpresa pribatuko langile moduan ere, guztiz ados egon naiteke, eta uste dut hildo horretan ere, Eusko Jaurlaritza barria orain osatu dana ere, horren hildoan ere, azken egunetan ere, deklarazioak egin dauz, beraz, uste dut horretan ados gagozela, baina gaur-gaurkoz, hau da daukaguna. Beraz, bozkaketara pasatuko gara, aldeko botuak, Alderdi Popularra, Elkarrekin Podemos, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak EH Bildu. Beraz, onartuta geratzen da proposamena. Hurrengo puntu izango litzateke presidente Andrearen informazioa. Deialdiagaz batera joan jatzu ez oikolez orain arte uda honetan eduki dugun programazioaren informazioa, datuak eta abar, eta beste txostentxua joan jatzue orain edukiko dugun programazio aurrerapenagaz. Urrira begira datorkun programazioa, oikolez getxo estena edukiko dugu, batez be, horre arte eszenikoak euren balioan jartzen, hainbat programazio edukiko dugu. Horbe ikusiko dozue, herriko talde batek bultzatutako, hitzartu taldeak adibidez kasu honetan, bultzatutako antzerki amaterren lehiaketa edo zertamena, Mikel Albizu izenekoa. Iragarri genduzan produkzioak berton ikusiko izango duguz, eta dakizun moduan,
Getxo estena irekia deialdia daukagu, getxo estena irekia deialdia jakingo duzun moduan aurkeztu dugulako hemen inoiz, getxoko sektoreari zuzendutako deialdi bat da, eta justo orain hasiko dira agertzen deialdi horretan egon diren sarituak, irabazleak edo hautatuak esan dagigun, eta hautatuak orain hasiko dira gure programazio guzti honetan agertzen. Beraz, urrian ja batan bat agertzen da, eta ametik eta abendura arte agertzen jarraituko dira, eta hurrengo urteri begira aukiko dugu deialdiak hildo berean. Eta, koproduzioen inguruan, hemen ikusi eginke, aukiko dugula Pablo Biarren Konfines, gero eukiko dugu betiko moduan Mujeres en Estena programa, baita eukiko dugu ohiko lez kontu kontalariak, dokumentalak, zinema eta danatarik. Beraz, ohiko lez, aitatutakoa eta urria danean arte estenikoak Getxo Estena programaren bidez. Beraz, hemen honi arte, informazioari dagokiona ez amaituta, ez dakite pregunterik edo deko zuen puntu honetan, bestera hurrengora joango gara, eta honetan ja eukiko gendukez galdezkeak. Galdezkeak lehenengoa registro bidez hartutakoaren arira, Elkarrekin Podemosen idatzia da, beraz, Xabi, zeurea da berbea. Eskerrik asko. Bien, preguntábamos en primer lugar, este año 2024 no se ha celebrado el Txiki Fest, a pesar de la valoración positiva que se nos trasladó el año pasado. ¿Por qué motivo? Uste dut hainbaten azaldu dugula, Kale Fest zein Txiki Fest, aurrekontu parte hartzailetatik urtetako ekimenak izan dira, horre biak behin eginda, uztartu da horrege jasotako informazio guztia, eta egonkortzeko etorri dan programa bat sortu genduan. Horrek erabiliziran tanteatzeko apur bat zelan joan itekezan, eta hortik urten eban Getxo Estena kalean programa. Txiki Fest, gehi Kale Fest, hor Max Mix bat eginda esparru teknikoan aztertutako datuen arabera eta bar, eta hortik urten dau, Getxo Estena kalean, hain zuzen be, Aretako anfiteatroan egiten dana. Aretako geltoki plazan anfiteatro bat dago, eta hor, udaldi osoan, jai sasoian izan, sarriko jaietako sasoian izan ezik, hor eukidugu programa bat, eta oraintze be, badukagu ze gauza batzuk, ja lasterra maitzeko egongo da, kaleko programa direnez, udaldirako programa sortuta dagoelako. Y en segundo lugar preguntábamos, actualmente está abierto el plazo de votación del proceso participativo no vinculante, cuando se hizo el registro, para la elección del mural ganador del certamen de muralismo Miren Larrea. Nos gustaría conocer cuántas obras se han presentado finalmente y qué puntuaciones ha otorgado el jurado a cada una de ellas. Y si nos pueden hacer entrega de la tabla de puntuaciones de cada criterio de valoración. Vale. Honen inguruan, esan, 33 dirala aurkeztu diran irudiak, dinot, 33 dirala aurkeztutako irudiak, 32 artistek aurkeztu da bezalako. Okerraz banagoz, banaz okertzen, 32 izan dira artistak, baina artistatareko batek bi aurkeztu dago. Beraz, orotara, 33 irudi, 32 artistak. Puntuazioari dagokionez, momentu honetan ez dugu sekarri, baina orain dino espedientea zabalik daukagu, baina espedienterako sarbidea badaukazu, beraz, momentu honetan sarbidea eukigure badozu, ikusi, eskatu ordua, eta hor eukiko dozu tribunalak egindako puntuazioa. Guk ez dugu nahi izan, informazio guzti hori bialdu aldez aurretik, arrazoi simple bategaitik, boskaketa prozesua zabalik egoalako eta tribunalaren eritzia be ez genduan nahi herritarrek baldintzatzea. Beraz, momentu honetan ja, espedientea gure badozu,
orain dino ez daukagu emaitza finalak, nik ez daukadaz, tribunalak orain dino ez dauztaz helarazi emaitza finalak, buskaketaren emaitza finalak, baina orain artekoa dagoan guztia, espedientean daukazu, beraz, gure badozu espedientea erako hitzordua eskatu eta horrekiko dozu informazio guztia. Vale, ¿y cuándo hay alguna fecha prevista para la declaración del ganador? Porque ya se tendrán los resultados de la votación popular. A ver, momentu honetan, prozedura salduko dut, bale? Boskaketa bat egon da online, beste boskaketa bat paperean, fizikoan. Horretatu guztiak uztartu beharko dira, eta datu guztiak partaidetza arloak daukaz, partaidetza arlo horrek tribunalari pasatu beharko deutzaz, eta gero behin tribunalak bere lana egin beharko dau, ni ez naz tribunaleko kidea, bere lana egin beharko dau, eta behin tribunalak akta barre bat egiten dauenean, badakizue diru laguntzen eta barren ordenantza bat dago, horrek egiten dauena da organo kolegiatu bat konbokatu beharko da, organo kolegiado de subvenciones konbokatu beharko da, eta hor niri traslado mongo duztie. Noiz egingo dan? Ni gaitik bada, ja, baina, bueno, tribunalak ere, hitzordua... Vale. Un poquito, que hay que votar luego. Ah, sí. Tribunalak emaitza daukanean, barkatu, tribunala batu beharko da, agendak begiratu beharko da bezeuren artean, eta data zehaztu. Baina nigaitik alik eta lehen, ze asmoa izango litzateke ja, euri sasoia hasi baino lehenago, margosten hastea da asmoa, beraz. Y en esa acta que has mencionado, que tiene que hacer el tribunal, ahí tendrá que reflejar los datos de la votación popular y la decisión definitiva, ¿no? ¿Entendido bien? ¿Sí? Entiendo que sí, pero vale. Que es un acta que hace el tribunal ese, en el que yo no participo. Vale, de acuerdo. Vale, beraz, hurrengo preguntera joango gineateke, eta hurrengo preguntea izango litzateke EH Bildurena 2025 erregistro duna, zenbaki duna. Bai, 2023ko urrian galdete genuen musikebarrin dagoen jatetxari buruz, eta egin genuen bisitan konprobatu genuen ekipamendu guztia zeudela. Jatetxari bakarri fantazitzaiola altzairuak eta lanpan. Jatetxe honen eta eraikinean dauden 3 anbiguen kostua 259.004 eurokoa izan zen. Badakigu ez dela udal gobernuaren lehentasuna, baina 2023ko urrian izan zeniguten lizitazioan martxan jartzeko epea emango zenigutela laster, eta ia da 11 hilabete pasadira. Hortaz, noiz aterako dituzue jatetxearen eta anbiguen lizitazioak? Bueno, honen inguruan, esan berreko da, zuek esaten duzue, badakizuela lehentasun ez dela, hainbat gauza daukagu zalako egiteko, baina bai esan behar dut argitzeko hemen anbiguak erabili egiten direla ekitaldi bakotzak eskatzen baldin badau. Hau da, ekitaldi motaren arabera, anbiguak zabalik dagoz, erabilgarri dagoz. Ni gitzenez hainbat ekitalditan egonaz eta anbiguak erabili dira. Bueno, bi kontu. Anbiguak erabiltzen dira oso gutxitan eta holako aurkezpenetan eta, baina adibidez kontzertuak egiten dira, bertan ez da ezer saltzen. Orduan, ez da erabiltzen. Are gehiago, momentu batzuetan esan diguzue, bale, ez dela ezer sartzen, baina baimentzen duzue kanpotik sartzeko garagardoak edadariak. Horrek ez bakainolako logikarik, anbigu horiek egin ziren erabiltzeko zerbait osagarri bezala, bere momentuan, are gehiago, nik uste, horiek kudeatzeko prozesua abian jarri zan eta gero eten egin zan, orduan logikoena izango litzateke hori.
Claro, guk ulertzen dugu lehentasuna ez izatea, baina galderan ikusten danez, guk ez dugu esaten noiz aterako duzuen lehiaketa, baizik eta ezan zer digutelan, laster esango diguzue noiz ateratzeko asmoa daukazuen lehiaketa, osea, 11 hilabete pasatu duzue, hori esateko, ez lehiaketa ateratzeko, baizik eta guri esateko, asmoa daukagu lehiaketa ateratzea 2030 urtean, berdin zait. Hori esateko 11 hilabete. Hombre, nik ulertzen dut lehentasuna ez dela, baina egia da ere hor badagoela diru publikoarekin egindako ekipamenduak aspaldi erabiltzen ez dana, bere momentuan nolako oso hitz ponpozuekin saldu izan zana, eta logikoa da ekipamendu horrek erabilera izatea. Eta erabilera ez bada lehiaketa publiko bat izan dezala beste erabilera bat. Baina zerbait egin behar da. Eta ez dakit udalaren lehentasuna izango dan. Baina niretzako, edo guretzako, bai izan beharko litzateke lehentasun bat kulturretxearen lehentasuna izan beharko litzateke, eta ez udalaren lehentasuna diru publikoaren kudeaketa eraginkorra. Eta hor, ekipamendua jarrita, agian igual erabiltzeko dagoenean ja zaharkituta dago, auskalo, baina hor dirua gastatu inda. Eta dirua gastatu bada zerbaiterako izango da, ez hor izateko. Orduan, lehentasunean ez badago, sar dadila lehentasunen artean diru publikoaren kudeaketa eraginkorra. Eta mesedez honi irtera bat emon. Ados jasota eskaria edota iradokizuna. Urrengo preguntea Alderdi Popularrarena 2026 erregistro duna. Solicitamos que se nos informe sobre el torreón del Molino de Iserrota que quedó excluido en la concesión de Manial y cuya gestión está en manos del Ayuntamiento. ¿En qué fase se encuentra la gestión como sala de exposiciones, que es a lo que se dedicaba este espacio? Y siendo responsable de la conservación y mantenimiento del molino, propiamente dicho, ¿en qué fase se encuentra el arreglo de dicho espacio? Bueno, nik hemen esan beharrekoa daukat, voy a comentarlo en castellano. El aula de cultura o este consejo rector no puede responder esta respuesta. O sea, no compete al consejo rector del aula de cultura responder esto, porque el molino no está dentro de los equipamientos municipales que gestiona el aula de cultura. Hasta donde yo sé, en las licitaciones anteriores era el propio restaurante quien gestionaba, lo digo quien gestionaba las exposiciones. No era el aula cultura que ponía ahí exposiciones, sino que el propio restaurante pues le solicitaban el espacio a través del proceso que ellos tuviesen establecido y hacían. Con lo cual, el aula cultura, este consejo rector, lo que puede responder es eso. Nosotros no gestionamos este edificio ni somos competentes en él. Pero en el último contratación, en la concesión, sí se ponía que el molino iba a ir aparte del resto del restaurante y que el ayuntamiento se iba a hacer cargo del molino, por eso lo hemos preguntado. Pero... Digo, para no andar liando, termino rápido. Mañana hay una pregunta, creo que de H. Bildu, no estoy seguro, sobre el restaurante. Entonces respondo todo ahí, pero te adelanto que este edificio ahora es un edificio que queda fuera de la concesión del restaurante, que lo tiene que abordar edificios municipales, en las infraestructuras, y que se ha hecho una primera inspección para ver qué necesidades hay. Es verdad que estamos a la espera, es que voy a adelantar la respuesta de mañana, hostia, al final... No, pero es que tú también estás en la comisión, es que no, te miro a ti porque tú estás en la comisión de urbanismo, de mañana de territorio, y la pregunta es vuestra, entonces que estoy adelantando... O si no la dejamos sin dejar. A ver. El bar, pero es que una cosa va... Entonces, es que una cosa va con la otra, nada más. Entonces por ordenar y responder las preguntas en los consejos o comisiones que corresponden. Sin más, no es por otra cosa. Los matices, si quieres, de esto los explicas mañana en la comisión que prefiero toca. Prefiero explicar mañana, pero sí te adelanto que en lo que corresponde al molino, que es un edificio municipal, ¿vale?
se ha hecho la primera inspección por parte de edificios municipales, ¿vale? Y ya está. Y ya está, y hasta ahí te cuento, y mañana cuento el resto. Y mañana cuento el resto, que si no voy a contar 2 veces. Lo mismo. Pero lo que sí está claro es que lo que sí está claro es que está fuera de la concesión el molino. Está fuera de la concesión, está explicado. Sí, sí, sí. Creo que aquí incluso también se explicó, porque hubo Eso lo otra hemos pregunta. preguntado, porque está Se fuera de la explicó aquí concesión. también. Y para mañana tenemos una pregunta sobre la concesión en concreto, o sea, la concesión del restaurante, ¿vale? Pero es evidente que las obras, y lo he llevado adelante, las obras que se hagan en un lado, tenemos que ver en qué medida, o en realidad es en qué no medida, es una de las cuestiones que tenemos que cuidar, las obras en qué, o sea, que no afecten al molino, ¿vale? Vale. Al molino, digo al molino, ¿eh? Sí, No sí, digo lo que es al el conjunto. molino. Vale. ¿Eh? Bueno, ¿quieres que responda a la pregunta de mañana? Bueno, a ver, Joder, vamos no, a... entonces no me mires tú a mí. Perdona, joder. Bueno, gracias. Bueno, pues listo, está... Todos los demás matices de esta pregunta las dejamos para la comisión que le compete, que es mañana. Entonces, quedaría una última pregunta, azkenengo pregunta bat egongo litzateke, EH Bildurena 2027 erregistroduna. Bai, maiatzean lurraldeko batzordean Andres Isasin egingo diren obren inguruan galdetu genuenean, izan zen eguten exekuzio proiektua uda hasierarako egongo zela amaituta. Hori dela eta, hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Proiektua amaituta badago zergatik ez diguzioa aurkeztu, eta amaituta ez badago zergatik atzeratu da. Bueno, hemen be antzeko zeo zer esango dutzuet, aurreko baten be, ez dakite urrian bertan hemen esaten dozuenean edo, zebeko pregunta, honen inguruan pregunta zen duen, eta esan eutzuen kulturretzea ez dala Andres Isasi eraikinaren kudeatzailea. Bai erabiltzen da noizbehinka, ekitaldiak egiteko, beste ekipamentu askoren moduan, edo beste hainbat arlok, diferente arlok, hainbat ekipamentu erabiltzen dugu zen moduan, baina kulturretzeak ez dau eraikin hau kudeatzen. Erabili puntualmente bai, baina kudeatu ez. Aurreko batzorde horretan azaldu neban moduan, ekitaldi, udaletxean, udalen tramatu guztia, udaletxe erakunde autonomo bardin da ze formatan, egia da, kulturretzea dela ekitaldiak egiten esperientziek gehien daukana. Beraz, kulturretzeak bai parte hartu dau, esanez, zelango gauza berretzango litzateken, eta holango gauzak, ez da? Horretan bai parte hartu dau. Baina obran bertan, obran eren espedientean, ez dago, obrarik guku ez dugu egiten. Orduan, musika eskolan ere galdera hau erregistratu dozue, udaletxean bere bai usteote lurralde batzordean esan deustie erregistratu dozuela gauza bera, beraz, horri inguruko informazio gehiago lurralde batzordean emongo dutzuen. Vale? Bueno, besterik ez badago, bai, Ibon? Gubak, hau galdera bat, egia esateko ez dugu registratu arazo bat izan dugulako gure artean, baina hortaz aparte, bai interesatzen zaigu gai honen inguruan hitz egiten hastea ikusteko gauza nola egiten diren. Badakigu animatzaile soziokultural bat kontratatzeko momentuan egon direla hautagai batekin ikamika batzuk. Ikamika horren zentsuan ez gara sartuko, baina bai horren bitartez ikusi dugu da zuzenean jotzen dela pertsona kontratatzeko kulturretzean zuzenean jotzen dela lanbidera. Eta orduan, gero atera da beste deialdi bat, eta izan da liburutegi laguntzailea, eta horbe lanbiden dago. Karo, zer gertatzen da? Guk ez dugu ikusten, jakin nahi dugu, zeintzuk diren aurretik eman dira pasuak, ze lanbidera jotzeko da azken pausua. Eta lanbide jotzen denean, karo, nik hemen ikusten dut, se valorará no sé qué, pero ¿cómo se valorará?
con cuántos puntos se valorará, hasta dónde se valorará. Gauza guztiek ez dira publikoak, guk ez ditugu topatu. Eta animatzaile soziokulturalaren espediente ikusi genuen, eta ez genuen hori topatu. Ez genuen nola jodan lehenengo kulturretxea dauzkan lanpoltzetara, ondoren beste lanpoltzetara, ondoren beste lanpoltzetara, eta legeak ezartzen dituen urratz guztiak eman diren lanbidera jo aurretik. Orduan, horiek dira argitu nahi ditugun gauzak. Osea, nola egiten ditu kulturretxeak bere langileen kontratazio prozesua. Ze lanbidena da azken urratz. Bai, da, normalen begiratzen da, norberaren boltzarik ez badago edo agortuta egon eskero, hirugarren baten boltza batera joten da. Normalean maila bereko edo goragoko maila bereko herriko boltzaren batera. Hau da, gure parekoa edo goragokora. Ez baldin badago, gero ja beragokora joan gaiteke, ez edo zuzenan lanbide. Luzek azalduko dago beto, zeberak kudeatzen dago manera guzti hori. Nik azaldu aldot, bi kasu horiek, eta normalen egiten den moduan, ez? Legeak edo barne legeak, udalak dauka lanpoltsak kudeatzeko araudi edo barne instrukzio bat, bale? Eta hor ezartzen da, lehenengo erabili behar diren lanpoltsa zeintzuk diren, bale? Udala honditik bera, joaten gara, Bilbo, Barakaldo, Portu, lehenengo Getxo, udala kulturetxaren kasuan, gero Bilbo, Barakaldo, Portu, hoiek ez badaude Aldundia, eta azkenengoa Eusko Jaurlaritza. Eta hoiek ez badaukate azkenengo pausoa lanbidera. Hala ere, gu saiatzen gara beti, beste udalerrietan lanpoltsak eskatzea. Animatzailearen kasuan, ez dago, ez dugu topatu, eskatu egiten dira, eta ez dago, horregaitik jotzen da lanbidera. De hecho, lanbidek eskatu egiten digu, beti baiestatzeko beste lanpoltzetara jo dugun ala ez. Liburutegiko kasuan orain zabalik dagoen kasu hori, eskatu dira, buruz ez dakit, baina espedientean argi jasoko da, hautagaia dugunean, ikusi dezakezu, uste dut, 6 udal herri ezberdinetan eskatu da lanpoltza, batzuk esan digutela ez dutela, eta beste batzuk adibidez Bilbok badutela, baina ez digutela ematen beraiek erabiltzen ari direlako. Horregaitik jo dugu lanbidea. Horiek dira pausuak. Eta espedientean, gero balorazioa egiterakoan, hautagaia dugunean, ez dakit noiz ikusi dozuen edo noiz joan zareten espediente hori ikustera, ze arraro egiten zaitze. Ni naiz pertsonal arduraduna eta ez dut horren berri izan, baina, ez dut esaten, ze igual abuztuan edo ustailen izan da, ni oporretan egon naiz, horregaitik, baina normalean txostenean bai jasotzen da zer baloratu den, eta zeren arabera hautatu da pertsona bat. Ni nintzen joan espediente ikustera. Ze aurrekoan, programatzaile bat izan genuenean, aurreko kasuan, ze pertsona baja orain dela urte terdi horrela, nik egin nuen balorazioa. Ez, abuztuan. Bai, eta orain dago beste bat bai badakit. Orduan, egiten diren urratz guzti horien eta urratz guzti horietan jasotzen den erantzuna espedientetan dokumentatuta dago. Txostenean, eske gainera fiskalizazioak eskatzen du. Zuk azaldu behar dozu zergaitik joan zaren lanbidera. Baina legeak baimentzen du lanbidera joatea, Bai, azken urratz bezala. Guk ikusi duguna, lanbiden eske hor hautagaiek, printzipioz, kanpotik ikusten dara, se valorará, en función de qué. Zuk administrazioa sartzen baldin bazara, se valorará, baloratuko den gauza bakoitza, badakizu zenbat puntutan baloratuko da, eta zer onartuko den, eta zer ez den onartuko. Adibidez, administrazio ez berriro. Animatzaile soziokulturalaren kasuan, bere kezkazan, noraino bere, edo zalantzazan, noraino bere titulazioa etzuen betetzen bertan eskatzen zana. Hori zan kezka, Nik ez hartuko nor daukan arrazoia eta norrez. Baina hori deialdi arautuago baten argi gehatzen da. Nik uste dut, apatzen ari zaren kasua, erratutaz banago dago pertsona bat erreklamatu egin zuen, ze berak zuen titulazioa, ez da lanpostuak behar duen titulazioa. Ez dakit kasu horri den, baina pertsona batek erreklamatu egin zuen, kanpo gelditu zelako, baina eske RPT-ak jasotzen du, lanpostu horretarako behar dozun titulazioa animatzaile soziokulturala dela. Hori ez badozu,
euskera bezala ezin zara aurkeztu. Ez dakit kasu hori den. Bai, baina kasu hori izan da, daiteke. kasu hori da. Eta saldu genion, eta erantzun genion, hala ere berriro reklamatu zuen eta berriro erantzun genion. Eske RPT-ak jasotzen dituen baldintzak guk ezin dugu ekiditu, esan nahi dut. Horiek dira legez izan behar direna. Bai, baina beak aipatzen zuena kasu honetan, eta hori da nik esaten duena batzutan igual ikusi barrel argiago, deialdian ez kasu hau batean. Deialdian baldintzak deialdian jasotzen dira, hori eskatzen da, animatzaile soziokulturala izatea. Hori, eta gainera eskatzen da animatzaile soziokulturala izatea, eta hori lan hezkuntza mailako, bigarren lan hezkuntza mailako maila batean daukana, uste dut. Hirugarren, esango dut, LH-irura. Bai. Berak zeukan master bat. Orduan, kontua da, noraino goi mailako titulazioek ez dute betetzen azpiti daukaten titulazioak. Ez dakita dautzen etzen noraino. Baina eske... Hori deialdi batean azaltzen da, normalean. Baina, bueno, kontua da. Baina, kasu horretan lanpostu horrek dauka titulazio oso espezifikoa. Kasu hau, nola izan da, guk zergaitik hasi garen begiratzen nola egiten diren gauzak eta nola ikusi dugun jarraian birritan jodela lanbidera. Eta horan ikusi dugu, lanbidera jotxearena izan behar dela azken urratza. Espedientea ikusi gendu eta urratxoiek ez genitun ikusi. Orduan, hori da galdetzen duen, ematen diren urratxo guzti horiek. Nik ez dut espediente hori kudeatu, ze oporretan nengoen, baina beti jaso egiten da zergaitik lanbidera jo dugun, ze legez, fiskalizazio gainera eskatzen du, esatea zein lanpoltzetara jo dugun, eta ez badugu jo, zergaitik ez dugun jo. Vale, morduan. Besterik ez badago, morduan gaurko batzordea amaitutzat emango dugu. Eskerrik asko.